Ni naiz Inesita Berezi Artuarregi, Azpeitian jaioa. 1992ko martxun mezazpian, Atxubiega Basarrian jaio nintzen, eta oraindik han bizi naiz. Gero kontatzen zuten, ondoren etorrezala ordena bat, hango tia Katalin eta bere aizpe Maria, gure tia Maria, eta hauek Naparrurek kondena zituela. Naparrure aldeiteko. Orduen, ume txikite zauden eta besti pentsa zutela. Iskute ingoitugu ganbarak. Eta antxe belarrartien iskutau ertete zila gabaz eta egote zila bildurrez. Eta denpori pasazanian, egun baten mantile beltza jantzi, dana jantzi, gerra bukazanien, antxe elozilean beti gora, juntziela, Basarrire tia Katalin hori. Batez ere sindikato, Basarritarran sindikato uakue, partaide iziteko, bere zenarra juntzalako gerra, eta inguru hortan. Eta gero, han ingurue, garai hartan, gaurko gurin hotel Oiola dara zan, hotel Izarra. Eta hotel Izarrako ezien oso hartzalien, mateurez, nazionaliste ezien, eta orduen, gure sartu zinin, bakizu, etzaile itezako bezala, eta zamotera zeben, eta gure etxin inguruen ikuste zien behiek gainien ipini berrien estantzeko aproposko behien mantak, hoteleko mantak ekinit eta gure etxin izaten zeben, bitu, ze mantak baina egin daure. Eta, horrelako gauzak ikustatzen. Eta gure amake beti izatezun Loiolan, beha Loiolan zeuen, eta behaiek jaso zituzten jesuitek espulsautekuen, jesuitek espulsautek zituen dut, espulsio ontzari, behaiek erretorik esan hemen zioen, etxarreta Basarrien bere jaiotetxien, jasotzeko zazkeben ornamento eta gauzek eta iskuta zituela. Eta gero denpori pasazanien, Loiolan entzan, komandantzileo, eta ordureko gure etxekin bamentzabilen, da gero aurrea jontzenin, beha askoiti dukutezan azoka. Azokak gauzez saltzea. Eta behak esate zuen, eta orain dela gutxi hilden gure ama, eta esate zuen, askoitilean jakin zutela, hane bazaudela informazio asko zauka berak esaten zutela. Beitu, Gernika zertu dene, bombardeatu dene, baina esaten nahi die guriek, behak ala esaten zuen, guriek bombardeatu dela, danak ezurre da, gurik ez da behi hori. Eta orduan, behak esaten zuen, etorri zila etxea, iluntzin juntzila, egunero bezetagote zila. Eta behaiek hartu zeben inpateko ondeien azala, jesuita batek, kulpitotik, esatien, los rojos separatistas han quemado nuestra Gernika, nuestra sagrada Gernika. Behaiek esaten zuen, barruen behaiei entzio bela, kristor. Eta orduen, gauzodaran kulpable, nola eite zarne. Gero, historia aurrea dikun bezalare, era hortan izan da. Eta gero behaiek, esplikatzen zeben razionamentuek, eta ze egoeratan zauen, gure etxin lehio bat bazan, esan zilobela gizon batek. Behara arotza, esan zilobela, zueko gile gabonetako nahi eite maizute, nik lehioe berriai goizutet. Nik nahiko egurre badauket, eiten badakit. Eta nola lehio berria egin ziloben, ogile eta ogile eite zebela. Eta gana hori bai, etxien iskutu niltzen zeben, eta guardia zibile beti bueltaka. Azpetilen bazan guardia zibile oso famasuan, Marcelino zan, txe guzti eta junde, lehenengo lana, ardu matezitzeko, behai. Eta behai txiko bezala, eta Marcelino, eta haiekin ondo egoteko, gero eite zebenien matantzia, ganbaran hiltzen zituen, eta gure etxile bai, eta gero zapaldu ite zituen leku batea bestea.